Iritsi horretxa! Gure hiru eskaera hauek ez ditugu ahaztuko. Justizia, familiari erreparazioa, berriro ez gertatzea. Hau egia bihurtzeko aukerak daude. Ez dira botatzen ditugun eskaera soil batzuk. Borondate politikoa behar da honetarako, impunitatearekin amaitzeko. El viernes nos llevó la dimisión a todos bastante por sorpresa, la verdad. Pero bueno, cierto es que dentro de su propio comunicado, pues bueno, hace una autocrítica bastante importante sobre la mala praxis de todos los protocolos de la Ertzaintza que llevan sucediendo a cabo y creemos que él no es el único responsable que debería dimitir. Zertan ibili ziren gau hartan. Arazorik ez zegoen, gune batean, arrazoi eta neurririk gabe kargatu zuten. Eskopetak jendearen aurka eta horizontalean erabili zituzten. Eta ondoren, proba guztiak ezabatu zituzten ertzainetxetan. Ez zegoen istilurik. Ez zegoen objektu jaurkiketarik. Ez zegoen enkaputsaturik. Ez zegoen estaien arteko adostasunik ere ez. Eta hala ere, kargatu zuten.